criminada. Eguerdion, mila esker guztiei etortzeagatik. Gaur hemen bildu gara, jada egoera jasanezina bihurtu delako. Auzoko militarizazioa, poliziaren jazarpena, gazteon kriminalizazioa eta manipulazio mediatikoa irmoki salatzen ditugu. Antolakunde eta mugimenduen antolakuntza galaraztea, biltzeko muga jartzea, mobilizazioak mugatzea, gazteok gure auzoko plazetan lasai egon ezin izatea, eta une oro poliziaren katxeoak, identifikazioak, jipoiak, atxiloketak eta arropuzkeria jasatea gure egunerokotasunaren parte bihurtu da. Argi daukagu hauek ezin ditugula gertakari isolatu bezala ulertu. Osasun krisia zaratago egiturazko krisi kapitalista baten aurrean aurkitzen gara. Agintari instituzionalek eduki duten arduera gabekeria zuritzeko gazteon kriminalizazioa erabili dute tresna nagusitzat eta errepresioa ardatz gisa. Horrez gain, pandemiaren testuinguruan poliziaren errepresioa areagotu eginda. Jarrera hauen justifikazioak une oro masa edabideen manipulazioaren bitartez ematen dira. Poliziaren errelatori guztizko zilegitasuna emanez. Guztia osalatzeko, errepresioari ez, gazteon aurkako kriminalizazioa gelditu dinamika abiatu genuen gaztea esamaratu. Azpimaratzeko, hiru ardatz ikusten ditu. Gazteon aurkako kriminalizazioa, poliziaren jazarpena eta manipulazioa gaitu. Egoera hori, gure dinamikaren beharrezko tasunean berrezten gaitu. Beraz, dinamika honen baita burutzen diren ekimen aurrera kurriatzen zaituzte. Egoera aurrean aukera bakarra dugu. Antolakuntza eta borroka. Gutxi gazteo bakean, gure euskal gazteo.